Eskubidea guztiontzat da, baina ez dugu etxerik. Gure herrian etxugarik, barruan ez du jenderik. Hemen turistek etxea dute, ta guk ez dugu oherik. Prezioak igo egiten dira, eta ez dago besterik. Baina hirian familia askok ez dute irten biderik. Galdera hau da herrikoentzat, ez dago ezer hoberik. Dudarik gabe duintasunak batzutan ez du legerik. Guztiontzako eskubideak, haientzako aterpe.